Konta idazu, haizeak esaten duena, aitona kanta idazu, txoritxoen kantu alaia, mendietan kolonkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni, aitona, ni beti izango naiz zurekin. Klararen zoriona. Pello, oraindik hemen, berandu da. Oraintxe bertan noa. Begira argitu du eguna. Bizkor mugi zaitez. Zertarako da Ekarri hori? nire gauzak. Oso arraro zabiltza gaur goizean. Baita zera ere, Bizkor. Oso berandu da, txanoa eta Tori, zorroa. zoaz, Bizkor. Logurak erretzen egon behar du gizajoak, oso goiz jaikida tramankulu hori egiteko. Ez dut ulertzen zertarako nahi duen. Pello, oso berandu zabiltza gaur. Bai, Ni banoa ezin dut gehiago itxaron. ederki, harrapatuko zaitut. Bai, zera. Egunon, Lambro. Itxaron hemen hauntzen bilanoa. Egunon, polita. Txuri, odei. Pello berandu dabil gaur. Hemen behar zuen. Egunon, polita. Ez duzu Pelloren txistoa entzun? Zer gertatu ote zaio? Badator bere hauntz taldearekin. Lagundu! Naiz segula ohituko animalia zikinetak irazdun hoietara. Ikusten, hemen naiz. Zatoz, Pello! Zer? Eramango didazu poltsa, mesedez. Zer? Primeran joango da hor, goazen. Ez dut beretzat egin arraio pola. Clara! Begira orain txorkitu dut. Marigorringoa, bai kolore politak. Kostatu zait! Berandu dabil Pello. Gizajoa lerreginda egongo da atzokoagatik. Berandu esnatuko zen agian, edo gaixorik egongo da. Ha? Heidi, Pello, Aitona, oso zintzuak dira denak nirekin. Eta nik, burua usteak besterik ez diet ematen. Clara, barraskilo bat aurkitu dut emango diogu Lambrori! Egunon, Heidi! Clara! Egunon, Pello, zergatik zatoz berandu? Gauza bat egin behar nuen da?
Lagunduko didazu, Poltsa? Poltsa eramateko egin duzu hau. Ez? Pello, eskerrik asko atzokoagatik hartu duzu atseden. Nintzen nekatuta. Bai, asko nekatu zinen, gaixotuko zinen beldur nintzen. Zer diozu etzen ezertxo ere izan arraio pola oso indartsua naiz. Bai, egia da. Igoko zara gau? Bai, igoko da, ez da klara? Egunon, zer modu zaude? Egunon neskak. Tuntuna naiz gero bazkari astu zait. Adelaida! Zer roten meierranderinoa? Zede montre esan nahi du bazkari kontu horrek. Etzarete larretara itzuliko, ezta? Bai. Ez da pentsatu ere, ez duzu gogoan zen nekatuta etorri zen Klara atzo, eta zuretzat ere oso astuna izan zen. Pello oso indartsua da, ez da? Bai. Ezin zarete joan, Klara oso nekatuta dago oraindik indar berritu behar du. Ez, enago nekatuta. Larretara joan nahi du roten meierranderinoa? Mesedez entzuidazu. Hemen gelditu behar duzu egun osoan lasai atseden hartzen. Eta ikasgaiak berrikusten ere bai. Bai, Zer, etzatoz orduan? ez, barkatu. Klara! Baina zergatik? Ba, Klarak lana duelako. Ez da egun osoan jolasean ibiliko mendian dagoelata. Ulertu duzue orain? Jairi, ez dio axola, zuzoaz Pellorekin, hemen itxarongo dizuet. Aitona, zoaz lasai. Ikasten pasatuko dut eguna. Orduan etzareten irekin etorriko? Generala, zer duk hori eserlekua? Gaur goizean egin dut. Utzidak ikusten. Ez? Ez kendu? Oso no egina zagok. Zertarako nahi duk? Klararentzat egin dut. Horre eraman nahi zenuen, Klara. Bai, hori da. Aixe eramango ituzke bi Klara ere hemen. Horregatik atzeratu zara horren beste lanean ari zinelako? Bai. Animatu, estreina zazu! Bai. Pello, ez zait burutik pasatu ere egin, niretzat egin duzu. Eskerrik asko. Ondo joango zara hemen, atzo asko nekatu zinen. Erosoago joateko egin dizut. Pello. Eta niretzat ere errazago izango da. Ez esan dut. Ahaztu zaizu dagoeneko. Klara, esan berri duzu hemen txegeldituko zarela egun osoan ikasten. Rottenmeier andereñoa. Ez, ondo txodaki berak zein den bere egin beharra. Ta ona etorri aurretik agindu zuen guztia. Sentitzen dut Rottenmeier andereñoa, baina ni banoa. Oh, Hemen geldituko naizela ikasten esan dut, baina ez zuk agindu didazulako. Guazen, nahi duzuenean. Oso ausarta izan zara, oso ondo, Klara. ez dago oraindik erabakita. Rottenmeier andereñoa. Manta baten bilanoa Klararentzat. Beharko du agian larreetan. Ez da inoiz jakiten zagertalitekeen eta zuhurrak izan behar dugu. Baina... Ederki, bihar ikasten geratuko da huts egin gabe. Guazen, Pello, nahi duzunean. Bai. Lambro zuekin joango da gauza guztiak eramateko. Oso ideia ona. Lambro, Lambro! Ondo zaz, Clara? Bai, oso ondo, asko zer erosago. Clara, begira! Hemen txegeratuko gara, leku zoragarria da, oso goian dago. Ez dago gaizki baina hobe dugu larreetara joan. Bai, larreetara zoragarriak dira. Itxi begiak beldurra ematen du begiratzeak. Pello, Clara,
galdu begiak. Tira ez gelditu! Segi, Lambro! Pello, barkatu enbarazu egiteagatik. Hobeto ibiliko zinateken nigabe, burua usteak besterik ez dizuet ematen. Ixo, tuntuna. Baina, zera Isiltzeko. oso ona zara, Pello. Begira, iristen ari gara. Bukatu dut. Esen jauna, euria hasi du! Lasai, ez zaie zer pasatuko. Dena den, komeni da bila joatea. Bai, guazen, jainko mairea gaixotu egingo da zaparra da honekin. Tori, jantzi itzazu galtza hauek. Beharrezkoa da janztea. Tira, ez zara ba mendira jantzi hoiekin igoko. Jantzi nahi ezpadituzu gelditu etxolan. Bai, jantziko ditut, joan beharra dut. Klara gaixoari lagundu behar diot. Bizkor, Rottenmeier andereñoa. Banoa! Jesen jauna, ezin gara pixka bat mantsoago joan. Barkatu, baina ez dakit bide hauetan ibiltzen. Enago jantzi hauetara ohituta, zangoak zurrundu zaizkit. Bueno ba. Etxolara itzuli nahi duzu? Ez da pentsatu ere, Klara arriskuan egongo da. Ez lasai zaitez. Gehiagik kezkatzen zara Rottenmeier andereñoa. Hala uste duzu. Begira, zerua garbitzen hasi du. Laster atertuko du. Zuk uste? Udako eurizaparra da besterik ez da izan. Ziur nago aurrak oso ondo egongo direla. Nola tama bestuko da ba, Klara gaixoa eurizaparradatik, haur sanuentzat ere zail data. Haze axola gabekeria. Jainko maitea, haze axola gabekeria. Min hartu duzu? Ez! Jainko maitea, blai eginda egongo da, eta hori oso txarra da berarentzat, kezkaturik nago oso. Klara! Klara! Heidi! Pello! Ez daude hemen. Hemen inguruan dagoen aterpe batean egongo dira, goazen. Bai, goazen den bailen. Lagundu, otsoa! Egiten zuen oihu hartzainak. Herritarrak izututa, lasterka ateratzen ziren etxeetatik, baina ez zuten otsoaren arrastorik inon ere aurkitzen. Herritarrak otsoaren bila zebiltzela ikustean, mutilak arpa jotzen zien. Hau da barregura, inusenteak! Esaten zien barrez. Eta horrelaxe eguna joan da eguna etorri. Otsoa! Egiten zuen oihu, herri osoa asaldatu arte. Baina behin batean, otsoa benetan agertu zen, eta hartzainak oihu egin zuen, lagundu, otsoa dator, egia da, lagundu! Baina herritarrek berriz ere gezurretan ari zela pentsatu zuten, eta ez zioten jaramonik egin. Eta hala, otsoa etorri zen, eta lasai askorik hartzain gezurtiaren ardi guztiak jan zituen banan. Ikaragarria denak jantzituen.
Eskerrak naizen hartzaina. Hauntzainak egia esaten duzue beti? Noski, eta gainera hemen ez dago otorik. Ezingo nieke herritarrei ziria sartu. Pinpolita da! Ai, laster atertuko du. Bai, hartu duzu, Clara? Ez. Maldako solabainak dira, euriak bustita. Susto handia hartu dut. Taupaka sentitzen dut bihotza. Baina zoragarria izan da. Abentura eder bat. Begira, hori dena ibili dut. Clara, blai eginda zaude. Eta Pello eta nire bai. Zer egingo dut, hotzak nago. Kendu soineko lehortzeko. Zer? Zaude, beste mantaba daukat eta lehorra dago. Bilar noa. Goian daudela uste duzu. Antxe daude, Rottenmeier andereñoa. Ara! Clara biziri dago jainko maitea! Bai, aurrek jakindute nonbait euritik babesten. Badator gure hartzaina Lili zure artetik. Ez dara mamakia zorrorik ere ez. La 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 la. Nora zoaz bakarrik Lili zure artetik. Zuen festara nator kantu eder bat dut. Danbolin eta txistu ez zaitez eraztu. La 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 la. Noren bila zabiltza Lili zure artean. Neska eder baten bila, ile hori panpoxa. Clara, ondo zaude! Jainko maitea! Haze itxura, ez ahaztu sesemandarra zarela. Ikusi duzu zeure itxura? Generala, asko bustiz zarete? Zeuriarekin ez Pello katerpe bat egindu mantarekin, gero busti gara belarretan jolasean. Clara gaixotu egingo da zuen erruz. Manta lehortu behar dut. Lagunduko diat, generala. Ni ere banoa. Hau jendalla, hau. Tira, Clara, non dago zure soinekoa? Oh, begira, ostadarra! Heidi, Pello, ostadarra! Oso ederra da, ta handia. Bai, kolore politak! Arraio pola. Aizu, Heidi, amonak galdetu duean noiz joango zaren. Arrazoi du, enaiz aspaldi joan. Biok joango ginela esan zenuen. Bai, bihar bertan utziko digu zaitona. Bai, noski. Jupi!
Jauna, badakit kontuan hartzen nauzula, badakit maite nauzula eta salbatuko naizela. Emaidazu baretasuna oinazeak jasateko eta adorea ez beharrari aurre egiteko. Argitu idazu bihotza nire begiak itzaltzean, lurra gindura zuzenean joan nadin pozarren jauna, etxera joaten naizenean bezala. Pozarren jauna, etxera joaten naizenean bezala. Eskerrik asko, mila esker, Clara. Han urrunean nonbait, argi berria zain daukadala iruditzen zait. Amona, Clarako ondo irakurtzen du, ezta? Bai, ondo. Ahots gozoa eta leuna du Clarak. Kontsolamentu eta poz handia ekarri dit Clarari irakurtzen entzuteak. Amona! Aingeruek ere ez dute zurea bezain ahots gozorik, neska maitea. Amona, oso ona zara, eskerrik asko hitz ederroiengatik. Pozik nago. Eskerrik asko, Amona. Zer duzu, neska maitea? Ez, pozik nago zuri laguntzeagatik. Nahi duzun guztietan etorriko naiz irakurtzera, Amona. Clara. Etorriko naiz, aurki etorriko naiz. Bai, bihotzez eskartzen dizut. Heidi, pozik nago ona etortzeagatik. Asko zere hobeto sentitzen naiz. Egun zoragarria izan da Klararentzat. Oraingonetan berak lagundu die ingurukoei. Eta hori aurkikuntza zoragarria izan da Klararentzat. Orain badaki berak ere baduela zer eskainia bere inguruan bizi direnei.ようやくクララも山の生活に慣れ始めたある朝、クララのおばあ様がアルムの山を訪ねるという知らせが届いたのです。ハイジとクララは胸を弾ませておばあ様を待つのでした。山へ来たおばあ様は楽しげで健康そうな顔になったクララを見て驚いてしまい、おじいさんやハイジ、ペーターに、そしてアルムの自然に改めて感謝するのでした。次回はこんにちはおばあ様。お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bati, ola bati, ola bati, ola bati, ola bati, ola